Potxe eta lotxen egunerokoa. Haien lagunok Virginiak gure auzokideak Potxe eta Lotxi zarak eta bat jarri nahi die, bere gauzak lapurtzegatik. Eta nik ez dakit zer gehiago egin. Kaixo, bikote, begira, norekin egin dudan topo atarian. Virginia, kaixo! Nahi handuzu kafetxo bat? Ea, nahiko berezia da bai. Eta bere aurpegia ezaguna egiten zein dira. Ez dakit non ikusi dudan? Gu egoera konpontzen saiatu gara, baina agian hanka sartu dugu. Aha! Gezurtero galakoak! Nire abokatua ez da Zorione deitzen. Hobe duzuen nire kotxetan zegoen guztia gaur arratsalderako berreskuratu. Baita azken hauts izpia ere entzun! Lotxagabe hutsak dira. Ni engainatzen saiatzea ere. Ez dakiten horrekin dabiltzan? Barkaiguzu, Virginia. Edo zer egingo dugu zuk gu barkatzeko. Benetan? Edo zer, ziur zaudete? Oso ziur! Lagunok, salaketaren kontua nola amaitu den ikusi nahi baduzue, ez galdu. Ikusi, makusin. Potxe eta Lotx, ikusi, makusin.